hemen, zuek. Lasai. Zutzera zureika. Zuze jolastu nahi? Jolastu eta jokatu. 5 minututan, galdera batzuk egin. Erantzuna, bota. Lasai, pauzu nahi zuela indiak. Zuzer. Zuk badak izkeraz? Bueno. Zertxo bai? Bai, bueno, hola jokatzeko, bai, ez? Bai, bueno, galdera badira erraxak eta ez badakizu, galdetzen alduzu inguruan. Edo berari, edo zein galdetu nik behar dudana da, erantzuna, zuzena. Lortzen baduzu 2 euro. Eta ez baduzu lortzen, bueltatu 2 euro. Bale, zerbira, biazen badiru hemen. Joder. Bai, bos baietz. Bai, venga, bota. Bosteko erikarri, venga, mikroa eta lio. Artatu, bezala ben xeiko, nasa. Bueno, orduan zu ausarta, ausartu zara bintzat, hauek ez, bueno. Nik behar dut erantzun zuzena, egokia. Ados, horteko 5 minutu. Zure izena? Luismi. Luismi. Bueno, bazer bat Luismi, eta badakit euskaldun berria zarela. Bai. Galderak ulertuko dituztu, jakin ezkero bota, eta ez badakizu pilatu laguntza hortik. Ados? Prest daude ja azteko? Hombre. Bai? Prest? Bai. Lehenengo galdera ez da normalen oso zail izaten, Denbora, nork diseinatu zuen Bartzelonako Güell parkea. Nork diseinatu zuen Bartzelonako Güell parkea. Non zaten da? Bestela bilatu hortik. Oso ezaguna da. Bai. Gaudi. Gaudi? Bai? Bai. Bidetuko dut? Venga, denbora. 20 segundu agortuta. Euskarrak zure lagunak ez duen euskara ulertzen, baina ja, Güell parkea tal, egin du horre lotura. Eta Gaudi, Antoni Gaudi. Bai. Bai, uste duzu? Uste du, bai. Bai, hala da, beraz, 20 euro. Hombre. Behira, txak, ikusten. 10 zuretzat. 10 zuretzat, hoixen. Hainbeste beldur, hainbeste. Ez ere egin gabe euroia hortzen, mai gainean. Erreza da, Bueno, izan da erreza, bai. Izan da, oainikan, izango dira zailagoak. Ikusiko dugu, bai. Ikusiko dugu. Eta euskeraz, eta zio zer ez bazu ulertzen esan, eta nik errepikatuko dugu. Galdera ikerakuan edo, garrantzitsua datzuk jakitia, nik zer behar dudan. Bai? Bueno, ja lehendabiziko nudietasunak enduta. Baina. 20 euro hor, espero ezaguan ez galtzia. Bigarren denbora, zein da altuagoa? Epi edo Blas? Zein da altuagoa? Epi edo Blas? Epi. Seguro? Bai. Geratuko dut? Bai. Geratuta? 31 segundo. Ez dakit euskeraz, ez dakit zer, eta 31 segundotan japi galdera erantzun da. Bai, baina. Amigo. Momentu ezer izan da. A ver, nor da Epi eta nor da Blas? Epi da... Epi... Blas! Coño! Amigo, es que pensatu behar da bian. Epi da, tontuena. Hola, Epi. Hola, bera. Altuena da Blas, ez Epi. Venga, karri 2 euro hauek. Amigo, orango honetan ez duzu lagundu. Epi Blas eta norden altuagoa. Es verdad. Claro. Bate dauka aurpegia luzea. Bai. Eta bestiak aurpegi borobila. Borobila, esa. Hori da. Bueno, bira, ja induzu ja, irabazita galdu. Bai, ahora... Orain honetan asmatu behar duzu. Hombre. Ze, karo, ez duzu dirurik bueltatzeko. Bai. Orduan, ez pauzu egiten, nola ez duzun diru bueltatzeko, orduan jazuetza laia bukatuta. Bermantuko dut, Bai! Hombre! Ikurez dagoen, hirugarren galdera. Zer izendu Star Trek telesail eta filmeko espaziontzia? Zer izendu Star Trek telesail eta filmeko espaziontziak? Star Trek eta? Telesail eta filmeko espaziontziak. Espaziontzi nabearen izena behar dut. Bestela galdetu hortik, Star Trek. Star Trek. Espaziontzi bat, haren izena behar dut. Tik-tak, bega, bota, galdetu. Barkatu, badakizue nola izen da Star Trek nabea? Bueno, ¿sabéis cómo se llama la nave de Star Trek? ¿Puede ser Enterprise? ¿Suena? Enterprise. Bai, uste dut badakit. A ver, erran izena? Enterprise. Enterprise, geratuko dut? Bai. Venga, geratuta.
minutu bat eta 33 segundu. Eta barkatu bai, hor erore izaizue kartilla edo, hau oso ondo. Ez da nirea. Ez da zuria. Bueno, Enterprise, Star Trek, Telesail. Ez dakit. Ez dakizu baina bota duzu, Enterprise. Ez baduzu asmatzen, agur benur. Eta asmatzen baduzu, oainikan elkarrekin jokatzeko aukera. Errango dizu, espaziontziaren izena, Star Trek Enterprise dela. Bai. Oso ondo, bai. Star Trek filmeko eta tozeneko espaziontziak Enterprise izena dula. Oso ondo, tori bostekoa, eta beste bai euro. Txalo bat, oso ondo. Hola, edan. Postito. Bai. Postito, eta pintxuak eta gozoak. Oso ondo. Momentuz bai. Zenbat garren pintxua da ya? Ez dakit. Osa, ja batzu jan dituzu bintza. Bai. Bueno, eta mosto, hauek ardo. Bai. Etxera eraman borro dituzu. Nina gidaria. Amigo. Has jodido. Ordon, txoferrakin, zuega alpimple, la kuadrilika josepo, taka, eta betxe gidatzen. Josepo. Ez dakitu ez dara hauek, Bueno, 20 euro. Eta beste galdera bat. Eta beste 20 euro. Uste duzu? Bai. Minutu bat eta 33 segundu. Beraz, oainik abauzu denbora azkarki. Gusten, 5 minutuk eta zenbaterako ematen duen. Bai. Bueno, hau ere erraxa da. Bai. Denbora, zein indiar tributako buruzagia izan zen Jeronimo? Zein indiar tributako buruzagia izan zen Jeronimo? Bai, baina. Jeronimo, bestela galdetu? Siux. Ziur? Edo nahizu ziur datu hortikan? Ziur, Sius. Ziur, Pies Sius. negros. Galdetu, pero nahizuna, Barkatu. Jerónimo, ¿sabéis de qué tribu era jefe? Sius. ¿Mohicanos? No, mohicanos. Mohicano no era la No, esa no. Una pregunta, ¿Jerónimo sabes de qué tribu era jefe? ¿Te suena de qué tribu de indios podría ser? Hostia, pero Sius, yo le Sius? Va, Sius esango dit. Eskerrik asko. Bai. Siux. Bai, garatuko dut? Bai. Venga, denbora garatuta. Ai. 3 minutu eta 15 segundu. Bueno, zuk Sius diozu, Bai. Jerónimo. Eta? Apatxeak! Apache? Apatxeen nagusia do. Jerónimo Nire azken erantzuna, Apache. Apache, Pies negros edo... Apatxeak oso ezaguna dia. Bai, baina. Oso ezagunak, bai. 20 euro. Erreza zen, Ari gara hor, Erreza gogones. 20 euro gero metxe gabiltza borroka batia, joan etorrian, Geratu hor. Baina, bueno, 35. Eta orain honetan, asmatu behar duzu baiara bai. Bai. Ez dela ja, lehia bukatuta. Ados, Bai. denbora. Bai. Zein hilabetetan egiten da Durangoko disko eta liburu azoka. Hilabetia, ¿Qué mes es la feria de Zein hilabete, euskaraz aldetu, gaztera ez du behar. Zein hilabetetan egiten da Durangoko disko eta liburu azoka. Bestela galdetu. Azaro. Abendua diozu. Abendu edo azaroa. Berak bota dizu, bueno. Edo bota, edo ziurtatu. Vale. Venga, Durangoko liburu eta disko azoka. Hilabetea behar du. ¿Qué se puede hacer? La feria del disco de Durango, ¿sabes en qué mes puede ser? La de libros, Libro y disco, es la misma. ¿Ibas a decir diciembre? Es que diciembre era lo que estábamos. Bai, eskerrik asko. Venga, Luismi! Abendua. Abendua, bai. Venga, geratuta kronua. 4 minutu eta 3 segundu. Ordon, zure ustez edo norbaiten ustez. Bai. Norbaiten ustetan edo Durangoko disko eta liburu azoka abendu egiten da. Ni uste nuen azaroan. Zuk uste zenuen azaruan. Bai, baina berak esan didate, hori da. Esan didate abenduan, baina abendua. Ordon, bazpare nola dia, bi, baten kontra, zure buruarengan konfiantza gehiagirik ez, eta bazpare abendua. Uste dut baietz. Batzuk esatunte lehendabiziko gauza dela benetan balio duna, Bai, baina... zure izan du azarua, baina abendua da! Oi, oso ondo! Bueno, zorri, berriz ere bueltan, 20 euro. Bueno, ronda hau behintzat ordaintxok adina baduzu. Momentuz bai. Momentuz bai. Baina... Minutu da falta zaizu. 57 segundu. Bai. Bueno, badira, bi edo 3 galdera itxok aukera, baina badau. Ni badakit zailak.
zailak, eta erraxak ez. Eta errekaz ez. Zer haizu, bat zaila? Bota giztu bat zaila? A ver, baina ez zaila asko, eh? Bueno, ez oso zaila. Ez oso zaila, Ertaina. Bai. Zailtasun ertaina. Venga, ba... Irakurrita gero jo... Vale, pues mira. Hau ez da ez zaila ez erraxa. Jo, Zuk Nafarroa ezagutzen duzu pixka bat? poquito. Joder. Bueno, pues mira, ez da erraxa, ez da oso zaila, hau ingo duzu. A ver. Ba, urrengo galdera. Denbora, nor da Iruñeko alkatia? Jo, paso. Pasa? Bai. Bai? Ez duzu galdetu nahi? Paso. Denbora, 4 eta 11. Iruñeko alkatia ez dakizu nor den? Donostikoa? Ez da oso zaila. Iruñeko alkatia Enrique Maia da. Ez. Enrique Maia. Ez nekien. Zer nekien ordo? Ez nekien. Bueno, ba, 1 euro. Ez, venga. Hemen txutzik ditut hemen, bistan. Utxi hor. Bai, bazpere. Berezkotuko zu berriz ze? Uste duzu? Bueno, mentxe dago. Nere aldian, bale? Jarraituko dugu? Bai. Ba, hombre, uste dut hor berriz zara jongo diala. A ver. Bueno, ez dakit, zuk erran duzu, erraxak, zu eta zaila diela. Errezak ere. Hau oso erraxa da. Errezak ere. Hau oso erraxa da. Bai. Hauek ulertu gabe, jakiko dute. Venga, denbora. Zer ezi zen zuen Mario Moreno aktoreak? Ezi Cantinflas. zen, Cantinflas. Ziur? Bai. Denbora. Honek ala dio, baiet. Hori bai, Ezi zen, hori bai. goiti zen, motea, Ziur nago. izen artistikua, Bai. Cantinflas. Bai, Cantinflas. Ba, oso erraxa zen. Bai. Eta asmatu, bai, Cantinflas. Tori 1 euro. A ver, azkena. Bueno, azkena, 4 eta Berrogeta 19. 4 minutu eta 19 segundu, Tori? Lau eta meretzi. Bai. Beraz, bainikan, berroi segundu dituzu. Beste erreza bat, baina. Bai, zuk Paris Dakar eta... Bai, zer den, ez? Dani Roma. Dani Rama, oie, estazio galdera eta... Es que es lo único que sé. Ba, agian zerbait gehiago, ikus dezagun. Denbora, zein estatutan dago Dakar? Zein estatutan dago Dakar? Paris, Dakar, Paris, Frantzian, Dakar, Sí, baina Dakar non dago. Lauterdi bezala galdetu, Dakar, estatuaren izena. Non dago Dakar? Venga, 4:27 beste galdetu, azkar. Oye, perdona, una pregunta. ¿Tú sabes en qué país está Dakar? ¿En qué país? ¿Sabes en qué país o no? Vale. Perdón, una pregunta, ¿me podríais responder, por favor? ¿Sabéis en qué país está Dakar? Ui, lau betxe. Senegal. Muchas gracias. Denbora! ¡No me jodas! Denbora! Balare, zer esan dizute? Senegal. Senegal. El hombre se estuvo preso allí. Ose, preso izan duzen bertan? Bai. Bueno, ba, esango dizut, orain esango dizut, ja, erantzun egokia denala ez. Bai. Baina ez du balito, Bai. 5 minutuak agurtu dielako. Eta penaz, bai, Senegal zen Bai. behar nuen izena. El hombre estuvo preso. Estatuaren izena, Senegal. Beraz, 20 euroak. Onat. Pena. Eta bueno, normalean ja, behin 5 minutuak agurtzen direnean, nik ematen dut, dirua bikoizteko aukera. Bai. Ordon, 0, bider 0, 0. eta 0 bi aldiz, 0. 0. Beraz, Zerbeza? Zerbeza. Ez dago aukerarik kantitate hori bikoizteko. Beraz, eman den dugu bukatutzat gure lehia, oso gustora, egon dara izuekin. Behintza bera, momentu bat dugu, barra batzu bota, euskara praktikau. Bai. Eta asko. ondo pasa eguna, Eskerrik vale, asko. guapa, ondo pasa eguna, vale? Eta bueno, bani joan edo diruarekin.